Egunon guzti hori. Jaunaren izenean bilduak gaude zenideok. Munduko eliza ikusgarri gertatzen da elkarte honetan. Asko naiz gutxi jaunaren aginduari erantzunez Eukaristia ospatzeko biltzen garenean. Eman dezaiogun hasiera Eukaristiari zein gozo eta eder abestuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenide maiteok, aitor ditzagun geure pekatuak misterio santu hauetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti saltsuari eta ezka dezaiogun geure bekatuen barkamena. Aintza zeruetan jainkoari,
Santuarekin, jaiko aitaren argitan. Aizazteko betan, jaiko ari, akean horregan gizonari. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, oker bidean dabiltzanei zeure egiaren argia agertzen diezu, bide zuzenera itzul daitezen. Egizu, beren burua kristautzat daukatenek, uzdezatela izen horrekin batez datorren guztia, eta bete izen horri dagokiora. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Arregi bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Deuteronomio. Moisés habló al pueblo diciendo: escucha la voz del Señor tu Dios, observando sus preceptos y mandatos. Lo que está escrito en el libro de esta ley, y vuelve al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma. Porque este precepto que yo te mando hoy no excede tus fuerzas ni es inalcanzable. No está en el cielo para poder decir: ¿quién de nosotros subirá al cielo y nos lo traerá y nos lo proclamará para que lo cumplamos? Ni está más allá del mar para poder decir: ¿quién de nosotros cruzará el mar y nos lo traerá y nos lo proclamará para que lo cumplamos? El mandamiento está muy cerca de ti, en tu corazón y en tu boca, para que lo cumplas. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor.
San Paulo apostoluak Kolosarrei egindako gutunetik. Jainko ikusi zinaren irudia Kristo, zorkari guztietan lehen sortua. Haren bidez sortu zituen jainkoak zerulurretan diren gauza guztiak, agiri direnak eta ez direnak. Munduan eragina duten ahalmenak, nagusitzak, aginteak eta botereak. Sortua izan den guztiak Kristo du eredu eta helburu. Gauza guztiak baino lehenago da ura, eta hari esker diraute. Ura da gorputzaren buru, Elizarena alegia. Ura da hasiera, hildakoen artetik lehen piztua. Gauza guztietan ura izan dadin lehenengoa. Jainkoak nahi izan baitu, bere izaeraren betea Kristogan egotea. Eta honen bidez gauza guztiak berekin adiskidetzea. Kristok gurutzean isuritako odolaz bakeak eginez, zeruko eta lurreko gauza guztiekin. Jaunak esana. Jauna zuekin Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. En aquel tiempo se levantó un maestro de la ley y preguntó a Jesús para ponerlo a prueba: Maestro, ¿qué tengo que hacer para heredar la vida eterna? Él le dijo: ¿qué está escrito en la ley? ¿Qué lees en ella? Él respondió: amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma y con toda tu fuerza y con toda tu mente, y a tu prójimo como a ti mismo. Él le dijo: has respondido correctamente, haz esto y tendrás la vida. Pero el maestro de la ley, queriendo justificarse, dijo a Jesús: ¿y quién es mi prójimo? Respondió Jesús diciendo: un hombre bajaba de Jerusalén a Jericó, cayó en manos de unos bandidos que lo desnudaron y lo molieron a palos y se marcharon, dejándolo medio muerto. Por casualidad, un sacerdote bajaba por aquel camino y al verlo dio un rodeo y pasó de largo. Y lo mismo hizo un levita que llegó a aquel sitio. Al verlo, dio un rodeo y pasó de largo. Pero un samaritano que iba de viaje llegó a donde estaba él y al verlo se compadeció y acercándose le vendó las heridas, echándoles aceite y vino, y montándolo en su propia cabalgadura. Lo llevó a una posada y lo cuidó. Al día siguiente, sacando 2 denarios, se lo dio al posadero y le dijo: cuida de él, y lo que gastes de más, yo te lo pagaré cuando vuelva. ¿Cuál de estos 3 te parece que ha sido prójimo del que cayó en manos de los bandidos? Él le dijo: el que practicó la misericordia con él. Jesús le dijo: anda, y haz tú lo mismo. Jaunak esana
pertsona bat dugu bide bazterrean zaurituta. Jipoia eman diote, erdi hilik utzi dute bidean, eta 3 pertsona pasatzen dira. Alde batetik apaiz bat, beste aldetik levitar bat, eta azkenik samariar bat. Lehenengo biak legea gora bera dakiten pertsonak. Legea ikasten jardun dute behaien bizitza, bai apaiza, sinagogan eta bai levitarra, behaien sinagogetan baitare. Eta fedea argi eta garbi dute. Baina gauz bat dute, fede hori ez dutela bizira eraman. Bizia aurre, parez pare jarri diote pertsona behartsu bat, zaurituta dagoen pertsona bat, erdi hilik dagoen pertsona bat. Eta beraiek behaien fedea bizian jarri beharrean, alde batetik pasatzen dira. Zenbat eta zenbat aldiz gu ere egoera baten aurrean ikusita alde batetik pasatzen gera. Eta daukagun fedea barruan eukitzen dugu, eta oso ondo dago, baino bizira ez dugu ematen. Galdera da orduan zertarako fedea, bizirako ez balimadu balio. Eta azkenik, samariar bat, kanpotarra. Garai hartan, eskubide gutxi batzuk zeuzkatenak, gizartean baztertuta zegoen taldea, eta ez ziren eredugarri ezertarako. Baina Jesus, parabola honekin, esaten digu berak segiten du. Topatzen du, hurbiltzen da, zauriak sendatzen dizkio, eta bere gainean eramaten ditu, bere aztotxo gainean ematen du. Beraz, horrek erakusten digu, askotan fedea bizira eramateko ez daukagula dana argi eta garbi euki beharra. Baizik eta daukaguna bizira bideratzea. Burutik bihotzera. Eta bihotzetik maitasunez bestengana. Zein da pertsona hori? Nik neure bizia, neure fedea, bizian jarri behar dudana. Alboan ditugun pertsonak, aurrez aurre topatzen ditugunak, edozein geure bizia ikutzen duenak, horrekin bat egin beharra daukagu. El samaritano, el buen samaritano que se acerca al encuentro de esta persona necesitada al borde del camino, era una persona que no era considerado un ejemplo para nada, pero se agacha, cura las heridas y le echa encima de las heridas aceite y vino. Yo no soy muy entendido, pero creo que no es la mejor forma de curar una herida, echando aceite. Por muy bueno que sea el aceite y por muy bueno que sea el vino, no creo que ayuden. Pero este aceite y vino hace referencia a algo más profundo. Nos está diciendo con la parábola Jesucristo que hay heridas que se pueden curar con un apósito, con un vendaje y con un poquito de cuidado. Pero luego hay otras heridas que aparentemente no sangran, pero que se nos va la vida, que son las heridas interiores, que han de curarse con aceite y con vino. ¿Qué significa el aceite y el vino? El aceite significa la representación de la Iglesia en sus sacramentos. Muchos de los sacramentos pues tienen el aceite ungido. Todos los altares, catedrales, las paredes de las catedrales se ungen con aceite, en donde
se expresa la representación de la Iglesia y concretamente la unción de Cristo con ese aceite. Y el vino hace referencia a la sangre de Cristo, a la presencia de Cristo. Hay heridas en nuestra alma que no chillan para afuera, sino que chillan y las escuchamos nosotros mismos, que solo se pueden curar con la sabiduría de la Iglesia y con el amor y la presencia de Jesucristo en nuestra alma. No hay otra forma. Por eso hoy le pedimos al Señor que esas heridas interiores que todos tenemos, se las presentemos y le digamos a aquel que puede sanarnos interiormente, nos puede llevar a esa unión con Él, con un corazón humano pero a la vez sanado. Le pedimos que nos ayude a ser conscientes de las heridas, muchas veces emocionales, que llevamos dentro de cada uno, para que así presentándoselas podemos presentar al final de nuestra vida un corazón lleno de cicatrices, pero un corazón curado, un corazón sanado por su amor, por su misericordia y por su perdón. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginiagandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainko aital guztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok, iritsi daitezela geure otoitzak jaungoikoarengana, gure bihotzak ezagutzen dituenengana. Eska dezagun jaungoikoaren semearen jakinduria, jainkoaren hitza leialtasunez aldarrikatzen dutenentzat eta Eliza zerbitzatzen duten guztientzat. Eska dezaiogun jainkoari. Por aquellos cuya profesión consiste en ayudar a los enfermos y necesitados, como doctores, enfermeras, asistentes sociales, para que se sientan movidos por actitudes de amabilidad y amor hacia aquellos a quienes sirven. Roguemos al Señor. Eska dezaiogun Jesus salbatzaileari etxetik urruti bizi diren guztien alde. Kartzeletan, haulen eta zapalduen alde, eta pertsegituen direnen guztien alde. Eska dezaiogun jaunari. Por todos nosotros, para que tengamos tiempo, atención y espíritu de servicio los unos para con los otros. Roguemos al Señor.
eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna otoitzean ari den Elizaren doaiei, eta egizu horiek hartuko dituzten fededunak, gero eta santuago izan daitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak amatea jauna eta guzti santu, jainko alguztidun beti ere korri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak, gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, geure bekatuak ezer estu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu. Eta zugana igoz, aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik aingeru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu, goratzarre hau. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gardauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez atitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta.
itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zure gana eraman dituzun, Fili Barroso eta Mariaxun Arrieta, zeure zerbitzariak. Eriotzan zeure semearekin bat egin dutenez gero piztuaren ere berarkin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Juana, Mertxe, Mari Carmen, Guadalupe, Pepi, Xabin, Josu, Jose eta Rosario, Gorostola Urbi eta familian hildakoak, Retolaza familian hildakoak, Iturain familian hildakoak, Julia, Benjamin, Joaquin eta Mikel, Xanti eta Mari Carmen, Gregorio eta Andres. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizakizki guarrengu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurgunotan zure errukiari esker,
bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo, betiko zurenaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakega beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Honamen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak.
Egin dezagun, otoitz. Zeure mailan janaritu gaituzu jauna, egizu misterio hauetan parte hartzen dugun bakoitzean, sendo dadila geure salbamenaren emaitza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, ohartxo bat, bukau baino lehen. Datorren, oingo uztaila hontan, abuztuak eta irailako 5 igandetan, uztaileko abuztuko eta irailako 5 igandetan, meza nagusia igandeko meza nagusia 12 jarriko dugu. 12 izango da. Datorren astean, kanpoan jarriko ditugu 6 igande izango dan. 6 igande izango dian. Ni kanpoan izango naiz, Vitoriano izango da hemen meza ematen, eta berak Getarin 11 laurden gutxitan du, eta ez da iristen. Orduan, meza edukitzeko aldaketa hori eman berra daukagu, orduan 12 izango da. 5 igandetan, datorren astean, jarriko dugu atarian, zein izango da. Datorren igandean, 11 izango da. El próximo, en julio, agosto y en septiembre, 5 domingos, tendremos que cambiar la misa mayor de 11 a 12. Yo no voy a estar, vendrá Vitoriano, y él tiene misa en Guetaria a las 11 menos cuarto y no le da tiempo a venir. Entonces, para que haya misa en la parroquia, vamos a hacer ese cambio a las 12. Luego todo lo demás será a las 11 como siempre, salvo esos 5 domingos. Jaunak zuekin eta bedinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta igande eder bat izan dezazuela.